Aldaketa garaia da. Bizi dugun krisi ekosozialaren aurrean, trantsizio ekosozialista eta feminista martxan jartzeko beharra aldarrikatzen ari gara labetik. Egiteko beste herri bat, egiteko beste mundu bat. Bi dira abian jarri beharreko prozesu bat. Batetik, ekoizpen eta kontsumo ereduaren aldaketa ordenatua. Eta bestetik, ondasunaren banaketa, guztion bizitzak bizigarriak izateko. Jatorriaren arabera, lan eta enplegu banaketarekin apurtu beharra dago. Soldata arrakalarekin bukatu. Zaintza, lan guztien aitortza ekonomikoa, politikoa eta soziala behar da. Gure herrian izan, baditugu eskumenak zerbitzu publiko duina garatzeko, pentsioak osagarritzeko, gutxieneko soldata ezartzeko, lan mundu euskalduntzeko, diskriminazioei aurre egiteko, baditugu bitartekoak eta badaude baldintzak, hemen lan eta bizi baldintza duinen aldeko borroka indartzen jarraitzeko. Euskal langileok badugu gure lanaren bide sortutako ondasuna lehiatzeko grina. Lantoki eta sektoretan borroka ugari daude piztuak, eta pentsio murrizketa orori aurre egiteko borondate irmoa dugu. Pandemiaren ostean, labek aldarrikatutako borroka ziklo berria abian da. Borrokarako prest eta borroketan murgilduta dagoen laben komunitatea izango da, hain zuzen ere, maiatzaren leheneko protagonista. Hori dana eitzeko, maiatzak batian, manifestazio bat ingo du 12etan Untzaga plazatik, ostian ekitaldi politikoa eta ordu biterrietan herri bazkaria. Eta ondoren kontzertu egongo da, bale? Orduan, animatzen zaitxugu bertan parte hartzera, eta gora maiatzaren lehena. Gora! Gora lab! Gora!